oraintxe bertan eskatzen badizu mobila eta esaten dizut, hemendik 15 egunetara bueltatuko dizu. Ezin dut. Kontau. Ezin dut. Kontau. Nerea obsesiboa da teknologiekin, eta ni oso politak nik ere baditut lagun hauek frikiak eta, baina sarratzen naiz egituan. Osea, ez du soportatzen gainera hori ez, planetik kanpo gelditzea, eta ateatzen zaitolako gauza bat, eta lanean bagaude adibidez. Eta ezin baduzu korreo elektroniko bat ireki zure telefonoa patata bat delako, gain naiz horrela telefono hartu, denda batetara eraman, eta esan mesedez erosi hartu telefono, hau, atera kartera. Edo nik ordaindu, baina hau egin dut, Eta da, azkeneko aldia, osea, izan pertsona bat, WhatsAppak ezin dituna erantzun, eta ai, kari, eske begira, eske mobiliarekin ezin dut. Bere etxera joan nahi, baina benetan, Etxera joan, guazen mobil bat erostera. Oso laguna bazara, bai, eta gainera hori, asarratu naiteke, baina en plan, osea, ez da serre, bai, ez da serio ez, baina oso pesada jartzen naiz. Mobil berria erosi ez, eta ikusi, eta erosi duzu patata bat, mierda bat. Ez du zertarako balio. Osa, adibidez, sendoa hori nik ikusten duke, eta sendoa, hau ez da serioa, Hau, bai, hobeto juten da zergatik, zer egiten du, osea, zenbat argazki bidali ditzazkezu, galderaz, bai, jartzen naiz en plan pesada. Eta bateria? Bueno, bateria, a ber, hori importantea da, baina ezin dudana da pertsona bat esatik dena, ni WhatsApp gabe bizi naiteket. Ez.